Bale, eta produktu bat sortzen dugunean, berdin ditu ondasun izatea edo zerbitzu bat izatea, zeintzu diren, zera da horiek ekoizteko ezinbestekoa diren baliabideak. Bale, pues lehenengoa superimportanti izango dira lehengaiak eta energia iturriak. Bale? Zer gertatzen da askotan honekin, zera horiek gehiena mugatuak direlako edo berriztezinak. Hemen ditugun zera horiek eta badaude beste batzu zera hori berriztagarriak direla. Demagun, zera eguzki energia, iz energia, itsaso energia, badaude beste batzu zera ez direnak berriztagarriak, adibidez ikatza, petrolioa, zera hori azeroa, gaza, orduan horiek importanteak dira zera horiek produktua sortzeko. Beste superimportantea izango da lana. Lana izan daiteke lana fisikoa edo intelektuala. Fisiko argi dago zen den, eta intelektuala ez duzu indarra erabiltzen, baina hor lan handia dago jakina. Lana familien jarduera, familia horretan dauden pertsonek osatzen dute, eta lanari esker zerari familia horiek lortzen dute diru sarrera. Haien diru sarrera nagusi izango da, zera hori ondasuna erosteko lortzeko. Beste bat izango da kapitala. Kapitala ezinbestekoa da bai, kapitalik gabe ez dago enpresarik. Orduan, enpresa horren barrean bereizten dugu kapital fisiko, giza kapitala eta diru kapitala. Diru kapitalari esker, hau da hori lortzen duzu berez daukazulako edo prestoma bat, mailegu bat eskatu behar duzulako bankuan. Orduan, horrekin, diru kapital horrekin, zera erosten duzu, temagun, edo alokatzen duzu nabe bat, edo erosten dituzu zera beharrezkoak diren makinak, edo pelukeria baldin bada, hilapantegi baldin bada, behar duzun lokala, behar dituzun tresna, behar dituzun, eta bat. Baina behar dituzu bebai zera hori pertsona, giza kapitala, hor leku horietan lan egingo duen jendea. Beste puntu importante bat, enpresa horrek erabiltzen duen teknologia. Teknologia izan daitezke, simplena eskukua erabiltzen duzu, baina zure indarra izango da, zera horiek lan gehiena. Mekanizaturik makinak erabiltzen dituzu, baina hemen ja zera hori demagun erdibana dagoela. Eta gero eta zera espezializatuagoa da, izango da teknifikatua edo robotizatua, non gizakiaren lan fisikoa eskasa da. Izango da kontrolatzea, ea makinek funtzionatzen duten, prozesu informatiko nola doazen, robotorik ondo okitzeko, eta ba. Adi egon, gaur egunean enpresa batek ikertzen, garatzen eta berritzen ez badu, enpresa horre porrot egingo du. Gaur egunean munduan dagoen lehiarekin ezinbestekoa da ikertzea, garatzea eta berrikuntza. I plus G. Demagun telefono bat, inork ez du erabiltzen orain dela 30 urte zeuden telefonoak, telebista, berdin, ordenagailua, berdin, halako enpresa batek ez badu ikertzen, ez du garatzen, eta ez ditu bere materia, bere produktua berritzen, sarkituko da eta porrot egingo. Beraz, prozeso importantea, eta beste prozeso super importantea izango da ezaguera. Eta zer esan nahi dut horrekin, langileo gube bai, zera etengabe egon behar gara, ikasten, egon behar gara gaurkotzen. Ez dago iaia gaur egunean zera gaurkotzen ez den lanik. Enpresa baten gero eta gehiago, bere langileak gero eta ezagura gehiago baldin baditu, hobetu egongo da prestatua, prestakutza handiago izango du. Eta honekin ematen dugu bukatutza bloke hau.